Ze zerikusi dute osasun azterketek eta 4.0 industriak. Dezente. Produkzioan erabiltzen diren baliabide eta makinetan gerta daitezkeen arazoak identifikatu eta matxurak aurrez detektatzeak eta medikura joaten garenean egiten ditugun osasun azterketek ideia bera dute atzean. Prebentzioa. Amurrioko Zaraube Institutuan mantentze lan prediktiboa ikasgai dute. Badaude bizitzeko 2 edo 3 edo 10.000 modu ez, baina bat izango litzateke gure gorputza utzi gaixotu arte, eta bestea izango litzateke noizean behin medikura joan, eta hainbat proba, hainbat analisi eta gauzak egitea. Makinak auskultatu eta barruan gertatzen dena entzunda, haien osasun egoera jakin daiteke. Estetoskopia izango litzateke gure gorputza barruan entzuten ditugun soinuak eta erabiltzen den tresna bat, gauza bera erabiliko genuken makinetan ultrasoinuen ekipo honekin. Orduan, makina batean dagoen flexio bat, lubrikazio ezagatxik edo, horrela entzungo genuke. Gu ez gara gai, txakurrek, delfinak, saguzarrak badira gai entzuteko, baina gu ez. Sukarra dute makinek? Ez, baina termografiak agerian utzi ditzake matxurak. Adibide bat, nik eskua hemen jartzen badut, nagoena da maila nolabait berotzen. Orduan, eskuak kendu orduko, eta kamerarekin begiratzen badut, honek jasotzen dutena da irradiazioa, infragorriak, eta horrekin lukela da, temperatura altu bat suertatzen denean edozein gauzagatik, lubrikazio falta bategatik, arko elektriko bat sortzen delako konexio batean, eta honekin detektatu ahal izango genuke. Makinen odola olioa da. Olio horrek bere propietatea galtzen joaten da, eta olio horri hainbat gauza gehitzen zaizkio eta hainbat gauza galtzen ditu bere funtzionamendu aurrera doan heinean. Orduan, olio horren egoera konprobatzeko olioen analisi bat egingo genuke ere. Odola bihotzak mugitzen du. Olioa berriz motorrek eta pumpek. Nola jakin daiteke? Ondo dabiltzala. Makina baten dagoen bihotza motorra izango litzateke. Eta motor horiek eta mugimenduan dauden elementu horiek analizatzeko nola mugitzen diren, barnetik nola mugitzen diren eta jasate dituzten dentsioak analizatuko edo neurtuko genituzke. Gure bihotzari elektrokardiograma bat egiten diogun moduan edo gure odolaren presioa neurtzen dugun modu berdinean. Adibide honetan, nahita sortu dute akatsa haizagailuaren hegaletan. Azelerometro batek vibrazioak jaso eta ordenagailuan erakusten ditu. Frekuentziek esaten dute bihotza ondo dabilen edo ez. Hori da, hau irakurtzen dugunean ikusten dugu. Failo bakoitzak dauka frekuentzia bat, orduan, frekuentzia horri erlazionatzen dugu makinaren elementuarekin. Adibidez, kasu honetan ventiladorearen dauzkan palak, baina izan daiteke errodamentua, izan daiteke holgura bat, izan daiteke desalineazio edo lerrokatze falta edo desoreka bat. Gure Industria 4.0 horretan zer nahi dugu? Makinak momentu ero funtzionamentuan egotea. Eta makinaren bat geratu nahi badugu, gure gain geratzea noiz geratzen dugun eta nola egiten dugun mantenimendu. Eta ez gaixotu delako. Hori da. Zaraube Institutuak proiektu bat du martxan Tubacexen. Mantentzen lan prediktiboa ikasgelatik enpresara eramatea da plana. Tutuak eta hodiak egiten dituzte goiko solairuan, eta behean sistema osoa lubrifikatzeko ardura duten pompak daude. Gaixotuko balira, produkzioa eten egin beharko litzateke. Egiten ari garena da, hemen ja benetazko neurketa batzuk eta
egiten. Vibrazioak neurtzen ditugu hasiera batean, gero ikasleekin egingo duguna izango da laser bidezko lerrokatze bat, eta horren ostean konprobatuko dugu vibrazio hori hobetu duen edo ez duen hobetu. Izango litzateke prozesu, adibide praktiko, benetazko. Esaera zaharra berritu beharko da, gogoan hartu eta sentsoreak erabili damutu baino lehen. Lau 4.0 izenaren markaren azpian teknologia piloa daude. Bizi izan ditugu mugikorran iraultza azkeneko urte hauetan, lehenengo segapoto hartu genunean, zertarako balio duenek, baina gaur egun gure bizitzan deitzeko, baina mesua bialtzeko, neska laguna edo mutil laguna topatzeko, erosteko, bidaiatzeko denetako erabiltzen dugu. Informazioa datuak hor daude eta mobile bitartez erabiltzen dugu. Industrian hori iritsiko da ere. Azkenean lan egiteko modua, bezeroekin harremanak edukitzeko modua hori dena iritsiko da. Zertan gabiltzan? Aditiban, gabiltza baita ere komunikazioa, automatizazioan, robot kolaboratiboak, gabiltza makinen datuak jasotzen, makinen mantenuan eta makinen diagnostikoak egiten, zibersegurtasuna oso oinarrizkoa dela, irikitzen bazea modu seguru baten iriki behar duzu. Gauza anitzak asko. Lanbide Heziketa Sareak ezin du 4.0 industriaren lasterketa honetan atzera gelditu, ezta? Nire esan nuke gure gizartea ezin dela atzean geratu eta Lanbide Heziketa dela agente garrantzitsua. Azkenean enpresa txikiak eta ikasleak, bera, gazteak, langileak izango direnak, teknologia hauek eta aukera hauek aprobetxatzeko gaitasuna izan bat dugu, orduan Lanbide Heziketa noski horren dugu jota fogo. Teknopolisen askotan erakutsi dugu 3D inprimagailuekin ia denetik egin daitekeela. Janaria, arropak, eraikinak, Stradivarius baten erreplika. Baina aukerak mugagabeak direla esatea gauza bat da, eta fabrikatzeko modu berriari ahalik eta etekinik handiena ateratzea beste bat. Mendizabala Institutuko Diseinu Industrialeko ikasleak dira hauek. Eransketa bidezko fabrikazioaren iraultza hemen hasten da. Baina ezagik iraultza hori etorri den, bidean den, zue prestatzen ari zareten. Bai, eboluzio batean gaude, ez bakarrik fabrikatzeko moduan, baizik eta baita produktu horiek, fabrikazio gehigarrirako nola diseinatu, eta nola sortu edo prozesu hori, azkenean da prozesu berri bat, zergatik, orain arte fabrikatzeko modua izan da hori kendu materiala, eta beste modu honetan, azkenean fabrikazio gehigarria da, aportau materiala bakarrik behar den lekuan, Esan hor baita ere ikusi behar da. Egokitu egin behar da, hor adibide batzuk dituzu, ezta? Bai, azkenean lehen nola egiten zen, edo orain arte nola egiten zen, eta optimizatuta nola egin beharko litzateke. Hegazkin bateko motorraren pieza bat da hau, elementu kritikoa. Eransketa bidezko fabrikazioaren erronka handiena da, diseinua ekoizpen modu berrira egokitzea. Piezak beste era batera pentsatu behar dira. Ezin da, iraganean bezala diseinatu eta etorkizunean bezala fabrikatu. Eta hori da, benetako iraultza, eransketa bidezko fabrikaziora egokitutako diseinua. Emaitza, pieza hobeak, arinagoak, fidagarriagoak, aeronautika, automozioa, osasun arloa, puntako sektoreak konturatu dira horretaz. Diseinuan gertatzen ari den kontzeptu aldaketa sakona da. Gezurra badirudi ere, 4.0 industriak atzean utzi lezake lan egiteko modu hau.
Robotak kaioletatik ateratzea eta gizakiekin elkarlanean aritzea da robotikaren hurrengo urratsa. Robotika kolaboratiboa izango da laugarren iraultza industrialaren ezaugarrietako bat. Norbaitek bildurra izango dio, ezta? Zer egingo du gizakiak Bai, testuinguru horretan. azkenian iraultza bat izateko, jendearen bizimodu aldatu behar du, ez? Aurreko iraultzak aldatu izan dute, jendea hirietara joan da, eta bueno, iraultza bakoitza bere aldaketa izan du, eta hemen ere iraultza bat espero da. Eta iraultza horretan lan egiteko modua, langileen, pertsonen, lanarekin izan duten harremana, eta aldatu egingo da. Ez da erraxa izango lan egitea prozesu automatizatu egiteken prozesu batean, ze makinak hori gu baino askarrago eta merkeago egingo dute, baina egongo dira lan batzuk non pertsonen erabakiak hartu behar direna, ez? Hor ezagutza hori da garrantzioa, erabakiak hartzeko jakinin behar da, informazioa eduki behar da eta ezagutza izan behar da. Gasteizko Egibide ikastetxeak robotika kolaboratiboari buruzko ikasketak eskaintzen ditu. Robota ukitzeko gogoa daukat. Ez du koska egingo, txantxetan ari naiz. Ez noski, horregatik da kolaboratiboa. Mugitzen saiatzen banaiz, gelditu egiten da, presioa nabaritzen duenean. Hori da, sentsoreak dituelako. Presioa neurtzen duten sentsoreak. Bai, lanean jarraitzeko esango diot eta segi egingo du. Y él va a continuar. Adibide, simple xamarra dau, baina robotika kolaboratiboaren ezaugarrietako bat garbi erakusten du. Beso robotikoa programatzea ere oso erraza da. Soilik, kutxa nondik nora eraman behar duen esan behartzaio, eskuz. Ikusmen artifiziala, sentsoreak, automatak, sistema osoa tableta batetik kontrolatzen da. Ez da gehiago behar. Lanak kenduko aldigu, kazetarioi ez dakit. No, pues en mi opinión... Ez da gutxiago ere, langile batekin eskuz eskulan egiteko diseinatuta daude. Gainera lagundu egingo digute, gure lana arinduko dute, errepikakorra izan ez dadin. Más liviano, menos repetitivo. Horren erakusgarri datu hau. Robotekin batera lanean aritzeko gai izatea eskatzen die dagoeneko langile berriei Gasteizko Mercedes enpresak. Bukatzeko, elkarlan bitxi honen beste adibide bat. Beso robotikoari kamera erabiltzen utzi diogu. Perfecto, prueba superada.